Gaurko hitzaldiari hasiera emango diogu eta aurkezteko dizuet Mikel Astorkiza Ojinaga. Bera da Euskaltel Fundazioaren zuzendaria. Euskal gizartean horren erroturik dagoen telefonia enpresa hau, Euskaltel, talaia ona da telebista digitalaren orzmuga deskubritzeko. Telebista digitalak kalitatea eta kantitatea ekarriko du. Kalitate hobea, seinalean eta kanal telebista ugaritasunare nabarmen haundituko da. Mikel Astorkiza, iraultza honen lekuko hurbila eta aktiboa da. Euskaltel baino lehenago, Philips eta Alcatel enpresetan ardura handiko lanetan ibilia da. Beraz, eskarmento handiko profesionala dugu gure artean. Entzun dezagun, bera maika berba. Bueno, lehenengo gauz izatea, bueno, eskatuan hori, bueno, aukera motea gaitik Euskalteleri. Eta bigarren gauzi, ba, bueno, Euskalteleko ordezkaritzat nator, eta bai amaikagaz, imanol, ba, bueno, loturaren bat, ba, egon badaue, bai, ez da, Euskaltel, amaikaren bazkidea da, eta, bueno, hor porzentai bat daukagu, eta, bueno, eta da, proiektu bat, ikuste dut, interesgarria, eta, bueno, ia da non artean ia lantzen badugun, eta bihar, izan dagoenez, Imanolek, ba, bueno, egingo dugu aurkezpen nagusi bet, eta bilo nago gara, ba, esaten ia zer egin dugun urte bizetan, eta zer dizen daukagun eskuarteko proiektua, ez da. Bueno, hori esan da, bueno, asko gari, bueno, telebista digitalaren aurkezpen egiten. Euskaltel eta telebista, bueno, ba, lotuta dagoz, eta, bueno, nik ekarko atena ba, da, apurtxo bet, hau indizera da, ordu erdi urte lauren egotena berba, eta esango da, bueno, telebista digitala zer den, eta zer gudau esan, digitala telebista arloan, nego hau zehar. Gero sarbidea da, acceso aldetik, entzuten dando? Bai. Baizta. Acceso aldetik, zen mota dauzen, edo zer ezberdintasun dauden, eta horrek ze ondoriak daukaten. Gero, zer da eta zertarako da, eta zer zerbitzu motak dauden ba, telebista digitalaren behien. Eta guk, bueno, ba, Euskaltelen lanpila bat egin dugu hor munduan, eta bueno, da gure esperientzia ba, zeuen aurran ekarteko, eta bueno, ba, ikusteko ia zer den eta zer ez den servizio interaktibo horretan. Eta gero, ba, bueno, horrek horrein apurtzu den konklusio modure ba, zein den gure ikuspuntu nagusia, ez da, konklusio modu batera edo zer den gure bizioa telebista digitalaren munduan eta digitalizazioaren prozesuaren momentuan gaudenak ez dagizu ba, bueno, apagon analogiko hori deitzen dena, ba, bueno, horren dela mota ezberdinetan, bueno, tokiko telebizatan egitekotan esan da horren dela zehile bete, ba, ondino ez da mata, ondino argia badau analogiko munduan, ba, bueno, epe batean eta apirilan, 2010ko apirilarako, ba, hori apagoi egin beharrezkoa da, eta, bueno, eta zer lan gure ikuspuntua hortaz behar. Bueno, azteko, zer ekarren egiten du gure inguruan ba, telebistari digitalizazioa ba. Bata kalitatea, no? Aipatu den moduan, ba, bueno, kalitatea da analogikoa ez konparatuta da lehenko ezberdintasuna, baita estandar definizionen eta high definizionen. Bai. Horrek ez dago zer ikusirik digitalizazioaz, bai, bueno, estandar definizioan ere bai, ba, bueno, lehenoko gauza azpimarratu beharko beharrizkoa dana, da hori kalitatea. Bigarrena, ba, kanal gehiago ikusteko aukera. Horre kanal gehiago, ba, bueno, analogika ba, azken finean, ba, daukazu eta frekuentzia aldetik eta lurraldeko telebistaren analogikoan behintzat daukazu ba, kapazitate maksimo bat, eta digitalizazioak emoten dutzuna da aukerak emitzeko zein bate kanalez gura duzun. Eta hor, lortutzen da gauze bat, bai, eta bueno, hori lehen aipatu, hasi baino lehela aipatu dugun gauza, eta ba, daudu dividendo digital bat, hamen ez dara egin berbalar erik horretaz, bai, bueno, zer analogiko, espektro analogiko hori pasatzen den digitalera, ba, geratuten dizor, ba, frekuentzia asko, libre, no? Lurralde digital lurraldeko saren eta hori kapazitatea geratu dena hor
nok eta zer aprobetsako da, ba bueno, besteleko batzuetan ba eztabaida asko egon dira horreri buruz, hemen ez da egon holako eztabaida handirik, bai badauz, badau dibiendo digital bat da. Eta hori, bueno, total garrantzitsua da. Gero, ekritazioa, ba bueno, badakizute, ba, digitalizazioak emoten daba aukera, ba, modelo pagoko modeloak jartzeko, eta horre pagoko modeloak jartzeko, ba, egin behar duzuna da, edukiak enkriptatu, eta bueno, ez emoten aukera den hori, horrek edukiak ikusteko, ezta? Eta horrek emoten zu aukera, ba, bueno, telebista pago bat jartzeko modelo negozio baten moduen edo pay-per-view moduen bebai jartzea ba bueno kanal asko. Eta gero digitalizazioaren beste kapazitate bata ba hori ba zerbitzuak jartzea. Telebista edukiak aparte ba holako zut zerbitzu interaktiboak edo beste motatakoak eta ba hori ba daukazu aukera ba digitalizazioaren bidez emotea. Digitalizazioa bakarrik ez da emoten horren aukera, zitzik beste baldintza batzuk bete egin behar dira, bai, bueno, horren pasu bata, osea, beharrezkoa da digitalizazioa. Bueno, gero, sarbidea edo, acceso, no? Teknika dut, ez dut, ez naiz neue teknikoa eta ez dut sartungo mene rollo teknikoren bate, bai, bueno, bai, ikusteko da, ze aukera dagoen digitalizazioa egiteko, zitzik, orain, ba bueno, TDT edo lurraldeko telebistaren hori modeloa dago apurtxu bete, ba bueno, ez modan bai, bueno, ba leko guztietan eta jente guztietan daue hortaz hitz egiten, bai ez da, sare bakarra eta beste sare batzu eta orain dela denbora asko erabili direnak eta bueno, horrek sareak ze ondoria daukaten eta ze ezberdintasun daukaten euren tartean, ba, zuetan zartu nortzen. Lehen bada, satelitea dago zua goiburu digital bat, kabezera ditzen datzona erderaz, eta horrek goiburuak ditzen da uplink bat, satelite batera, eta hortik banan ditzen da, ba, etxe bizitza guztietara. Eta gero, egotez, kanal de retorno edo hori itzulerako sarie, ba, esaten da, V90, edo hori da telefonoareko modena. Esaten da, ez sateliteak berak okin beharrezkoa dana hori itzulerako retornoak itxasitzik. Hemen, Espainien eta dauen sojekable, hornitzaile bakarra, ba, horrek euren modeloa hori jarri dute. Eta da, kable telefonoaren bidez itzen daue hori itzule. Biharrena, bigarren ninduguna hemen da kablea, no? Ba, kablea da beste sare bat eta da acceso emoteko telebista digitalari eta bai, hemen goiburu digital bat. Gero, sare batera sartzen dugu, hemen da, hemen atzetik dago kontribuzio sare bat, osea, eduki guztiak sartu nahi bidez horre goiburu digitalean eta gero goiburu digitaletik ba, da sare baten bitartez, sare ezberdin betako nodo zen, eta bueno, geure sareko topologia da, beste kableko sare batzuk topologia ezberdina daukate, bai guri hau da, eta daukaguna da, bueno, distribuzio sare bat, eta zuten zara zazpiren etxe bizitzara arte. Eta hor, aldozu sartun, zeu nahi duzun edukia. Horrek zazpiren etxe bizitza, aldira zeitzi, gure badogun eta beharrezkoa izan balitzateke, baukitzea ba, kanuto gehiago, eta potentzia gehiago, ba, horre, bajatu ingolike, horrek nodo bakoitzeko etxe bizitzak, egun da berrota marrarret. Emoteko, ba, kapazitate gehiago eta apera gehiago. Eta, bueno. Eta horrek emoten dago, ba, gero ikusko dugun moduan, ba, tokiko telebistarako bebai, ba, ezberdintasun eta gaitasun asko gehiago beste satelitearen buruz, dakona satelite bat emoten dago, seinale berdineroko guztitara. Eta guk, egun da berrota marretxe etxe bizitzarako, aldogu zemon, horren txako bakarrik, eduki mota ezberdin jo. Eta, bueno, hau da gure distribuziko zarea, eta handik dator eta ez bizitzara dator. Honek zari ez dago emoten telefonori zerbitzu, baizik, bakarrik emoten dago telebistan txako telebistari eta PC-ari. Eta gure kable modenari eta telebistari. Eta, bueno, garantzitsua dana, eta, bueno, telefonen txarako dago hortaz aparte, dago pare trenzado deitzen dana, ba, parte kobre bat. Osea,
Euskaltelek eruten dago etxera kable bi, azken finean. Bat zuntzortikoa eta bestie ba, betiko telefonoren paleko behar. Eta, bueno, honen zaren bitar, zen moten gure bizerizioak, eta gauze garantzitsua da, ba, bueno, dako itxulera, kanal de retorno hori da, always on. Zer gau esan honek, ez dako zule, lehen ikusi dugu satelitea da, 92 telefonoa, eta hori inbide biztu bako itxeko. Nolok, badakon, digital plus etxien, eta, bueno, paperbiko partidua gure badagoen erosi, zerren behar dago, konetatu egin behar dago. Honek ez dako horreko horren beharrik, zeitzin beti da, oso always on da. Zare bat hau, beti konetara. Horretako garrantzi handia zeitzik. Zeitzik gero, servizioak eta emitzeko hor zareen ganeen, ba, askoz berrezago bat ira zeitzik. Ez, noperak ez dago pentsa behar, koneta beharrezkoa dela gauze bat erosteko, edo gauze bat ikusteko, edo zeitzik. Beti dago konetata. Beste zare bat da, ADSL-ena. Ba, bueno, hau da, gehien ez telefonikan zarea, edo telefonikan zarean telefonika majorista modure dauen bihar egiten, ba, bueno, hor zarean minorista modure dauzen gaztelek eta horre guztia, ba, horre. ADSL dau, eta jente asko ezaten dau, IPTV deitzen du, IPTV, eta pentsatzen da hori IPTV dala PC-aren edo interneteko moduen emoten dizen edukia, eta da, gauze ezberdinen. IPTV hau da, ADSL, deitzen da gure entornoan. Baina jente kaprutzen naztu itzen dau IPTV eta PC-aren bitartez, oza, Internet TV, hori beste gauza eta, hau da, ADSL-aren bidez eta IPTV ez dut. Bueno, hau beste zare bat da, eta garrantzitsua da bai, always on da, no? Osa, hemen, ikusten duzun moduen, horri parte kobre, ikusten telefonoa, ADSL-eko modenari eta horren bitartez, telebistari eta PC-ari, bai eda zare bat, emoten dagoena, iru zerbitzu ditzako. Zer dako horrek arazoa, edo dala zare bat, ba, kompromiso, zerbitzu aldetik kompromiso gehiago dakona, eta hortaz, ba, bueno, ba, dako igotzeko ba, zalantza gehiago daukagu gaitasun gehiago. Eta laugarna da, ba, TDT. Eta TDT zer da, ba, bueno, TDT da beste zare bat, dago zu, iru, goiburu bat estatu mailakoa, beste autonomikoa, eta beste bat komarkala. Eskualdekoa. Eta horrek hildo egomaten dagoena, bada, seinaleak banatzen dute ba, txeltsitzatara, eta horrek bakin dute, antenan batxutan egin behar dana adaptazio batzuk, edo betze batxutan ez, seinalea hona badan aldain zetomuz bat bakarrik, baile, zer dago garantzia itzulerea alabalego, zeitzik beti ez dago. Zukatu zuero esi, media marketen, eroskin, leko guztietan, dekodifikatzaile bat, eta zon, gero ingo gero apuntzu eta zelako dekodifikatzaile mota dauzen, bai, aldo zuero esi olako bat, etxin imini eta telebista ikusi. Eta ez tozu, bete beharrik, eskanal de retornorik edo beste, ba, edo beste gauzerik, ez dago zuzitzik imini. Eta garrantzitsua hemen zer dan, ba, egon balik beste zare bat esango litzateke edo alda esan edo V92 edo kable modelo da zelo bandantza, no? Baina hori zer dakar zer dako hor atzetik espadagoen akordio bat telebista digitalean eta horko zareko arduradunakaz edo horko zareko usabakaz ez dau zer eginik eta ez dako interaktibitateko aukerarik. Hori ez berdintasun handi da. Azotan esaten da, no? Nik ez gure eta tete, osea, hemen ikusten dana da lau daudela. Eta horrek laure dakoela ba, aukera batzuk ez berdinak. Nik ez dut gure esan bat ala besti eta bakotxa betako beren aukerak eta moten dago beren zerbizizuak. Bai, ez dezela gentiek pentsa zeitzik askotan esaten da, ba, TDT-aren bidez etorko dira zerbitzio pilo bat, eta, bueno, etorko dira ba, batzuk, eta zehen olakoak esango diren, badau horren arabera. Eta horreketako ondorioak espadakon retorn hori, ba, hor moztute dauz aukerazko.
Eta bueno, hor ikusi dugun sarbide aldetik edo acceso aldetik zein beharrezko azpiegiturak eta gero etxin be, etxebizitzetan be sozer egon beharra eta horregi da ba seto gozak eta seto gozak dira ba zer egiten dute seto gozak batek seinalea jaso desenkriptatzeko kanalak bueno, desenkriptatzeko enkriptatuta badago zen deskomprimituz etxeko hori bideoa, telebistak analogikoan ikusten dago eta hortik zaretatik digitalean dator deitzen dago digitaletik analogikora pasan eta gero badauzen zerbitzu interaktiboak edo evento bakoitzeko informazioa badau ba hori presentatzen da telebistetan. Bueno, eta hori rollo guztiz teknikoa zertaz eta zeitzik egin dute bueno, platerera, ez da? Ba bueno. Merkatuan ikusi dugu dauz lau aukera acceso aldetik eta horre lau aukera dakoie orratzean enpresa batzuk. Eta hor modelo ezberdinak dago negozio aldetik. Bai, gauze bat daukagunera gauze garbi bet da. Ez dakigu nor izango da irabazlie, leko batzuetan kablea da, beste batzuetan satelitea, Europa mailan, Amerikan mailan, esa negozioa orokorrean hartuten badugu mundu guztien dauz ezberdintasun asko. Ba, gehienen bat Amerika aldeti da kableko bakizu kable aldeti dako ba, bueno, desarrollo eta garapen handi bete euren bizi guztien egon da kablea presente hamen ez da esan Europa mailan ez da esan kablea hain jartxue iparre bueno, iparre eta Alemanian eta Holandan eta horreko Europan ba, egon badagoz kableko sareak eta nahiko potenteak, bai egeizenen bat, ba, bueno, UK hartuten badu zuen, Espainia eta 10 sateliteko herrizek eta hori dapurtzuete ezberdine. Bai, dana dala, askanien, Espainia mailien ez da egongo sare bat, egongo dana irabazle. Eta hori ditzeru dago esan, ba, garatzaile bat etorten bat edo, non erkungle bat duen zerbitzuak ikini, pentsabi dau, horrek zerbitzuak, gure badauen, eguneko egunera emon horrek zerbitzuak, emon bidau multiplataformaren bidez. Eta hemen, ba, bueno, guk gure ikuskuntza eta agurtu eta aurrera esango dute azkenin amaitzukotena, gure ikuspuntua zein zen, ba, hemen Euskal Herri mailan, agente guztiz eta ausenak, eta gure badauen zerbitzuak imini, eta horrek zerbitzuak telebista digitaletan jarri, multiplataforma batera petxabi behar dugu.